izango baina nonela ezen gehiago txoria izango eta nik txoria nuen maite eta nik txoria nuen maite.
Konturatuko zineten bezala, artista hauek guztiak hilda daude. Baina hala ere gure oroimenean jarraitzen dute. Guk lehen hezkuntzako etapa amaitu dugu, eta bagoaz, baina espero dugu zuen oroimenean jarraitzea. Musu handi bat, 6. mailako
egoki lujo bat izan da. Eta, bueno, horretxo bat banatuko izuet, oregarri moduan. Bale, txalo bero bat. Aroa. Ainhoa. Ainhoa. Andrei.